Dios Pater, alkarturik, zugana gatoz jauna, zugana gatoz jauna. Emaigozo zure argi, grazia maitasuna, entzun arren jauna. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin, zenide maiteok, astearte santu honetan eskatzen diogu gure jangoikoari lagun gaitzan, aste santu honetan bere maitasunaren barrura, bere maitasunaren bihotzera sartzen eta angelditzen betirako. Eta gure jangoikoai eskatzen diogu lagun gaitzala baitare, jasotzen dugun jangoikoan gandik jasotzen dugun maitasun hori geure gandik irten dadila besten gana. Erruki jauna. Kristo erruki. Erruki jauna. Erruki dakigula jainko guzti saltsua eta geure bekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara, egin dezagun otoitz. Jainko alguztidun beti erekoa, egizu ospaditzagula biziki jaunaren ekaldiko misterioak, zeure barkamena lor dezagun. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitarte, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta rege bizi beizera, gizaldi eta gizaldietan. Isaias profetaren liburutik. Entzun uharteok, aditu urrutiko herriok. Jaio aurretik deitu ninduen jaunak, amaren sabelean nengoela gogoratu zen nitaz. Ezpata zorrotz bihurtu zidan ahoa, bere eskupean babestu ninduen. Gezi zorrotz bihurtu ninduen eta geziontzian gorde, eta esan zidan, zu zara nere zerbitzaria Israel, zure bidez agertuko dut neure ospea. Nik berri zaunioen, alferrik nekatu naiz, alferrik eta hutsean akitu ditut neure indarrak. Baina jaunaren baitan zegoen nere eskubidea, jaingoikoaren eskuetan nere lansaria. Orain honela mintzo da jauna, amaren sabelean eratu ninduena eta haren zerbitzari izateko, Jakoben leinuak harengana biurrarazteko eta Israel herria biltzeko. Horez jantzi nau jaunak eta nere jainkoa izan dut indar. Jaunak esan dit, ez da aski zu nere zerbitzari izatea, Jakoben leinuak berrera ikitzeko eta Israelen bizirik geldituak itzularazteko. Nazioen argitzat ezarriko zaitut, nere salbamena lurraren azken mugaraino iritsi dadin. Jaunak esana, nere ahoak iragarriko du jauna zure salbamena. Nere ahoak iragarriko du jauna zure salbamena. Zugan babeste naiz jauna, ez nadila behin ere lotxagarri gerta. Libra nazazu eta atera onik zuzena baizara. Makurtu nigarna belarria eta salba nazazu. Nere ahoak iragarriko du jauna zure salbamena. Izan zakizkit arkaitz babesle, nora jo izan dezadan beti. Ni salbatzea erabaki duzu,
Zu aizaitut nere aitz eta gaztelu, ene jainko, askan azazu gaiztoaren eskutik. Nere ahoak iragarriko du jauna zure salbamena. Zu baizaitut jauna neure itxaropen, zu ene jauna neure konfiantza gazetatik. Zu izan zaitut euskarri amaren sabeletik, zu nere indar amaren erraietatik. Nere ahoak iragarriko du jauna zure salbamena. Nere ahoak egun osoan iragarriko du zure salbamen asmoa eta egintza. Ene jainko, gaztetatik irakatsi didazu eta gaur arte iragarri ditut zure egintza harrigarriak. Nere ahoak iragarriko du jauna zure salbamena. Jesucristo guri mintza, argi gure bihotza. Agur gure erregea, aitaren esanekoa. Bildo txotxana hiltegira bezala, gurutzera eramana. Jesucristo guri mintza, argi gure bihotza. Jauna zuekin. Jesukristoren Evangelioa San Juanen liburutik. Aldi hartan, ikaslekin mailan eserita zegoela, larritu egin zitzaion Jesusi barrua. Eta argi adierazi zien ikaslei egiaz diozuet, zuetako batek salduko nau. Ikasleak elkarri begira jarri zien, zeinetaz ari zen asmatu ezinik. Ikasleteko bat, Jesusek hain maite zuena, haren ondo-ondoan zegoen mailan. Simon Pedrok keinu egin zion, zeinetaz ari zen galdetzeko adieraziz. Hark, burua Jesusen bular gainean jarriz, galdetu zion, zein da jauna? Jesusek erantzun zion, ogi puska busti hau emango diodana, huraxe da. Eta ogi puska bustiz, Judasi, Simon Iskarioteren semeari, eman zion. Eta ogi puskarekin batera Satana sartu zitzaion barruara. Orduan, Jesusek esan zion, egin behar duzuna egizu berehala. Maikidetako inork ez zuen ulertu zergatik esan zion hori. Jesusek Judasek diru poltsaren ardura zuenez, zenbaitek uste izan zuen jairako behar zuena erosteko edota behartsuei zerbait emateko esan ziola. Judas, ogi puska hartu eta berehala atera zen, gaua zen. Atera zenean esan zien Jesusek, oraintxe agertuko da gizonaren semearen aintza, eta haren bidez jangoikoaren gana. Jainkoaren aintza haren bidez agertzen bada, jainkoak bere aintzaz beteko du hura, eta berehala gainera. Semetxok, oraintxe ez nago luzarorako zuekin. Nere bila ibiliko zarete. Baina juduei esan niena bera esaten dizuet zuei ere. Ni noan tokira zuek ezintzarete joan. Simon Pedro galdetu zion, jauna, nora zoaz? Jesusek erantzun, ni noan lekura zuk ezin didazu jarraitu orain niri. Geroago bai, jarraituko didazu. Pedrok esan zion, zergatik ezin dizut jarraitu orain? Neure bizia emango dut zugatik. Jesusek erantzun zion, zeure bizia emango duzula nigatik?
Egiaz eta esaten dizut, oilarra jo baino lehen, 3 aldiz ukatuko nauzu. Jaunak esana. Eskerrak zuri, jauna. Juan antzegoen, Jesusen ondoan, afaltzen. Batemat salduko zutela esan zuen. Pedrok esan zion Juani, atera jozu, Jesus izein dan. Ular gainean jarriz, galdetzen dio. Ular gainean jarriz. Huxe da, astearte santu honetan, azpimarratzen zaiguna, ez? Bular gainean jarriz. Ostegunean, ostegun santuan, gaurko afaria ospatzen dugu. Gaur irakurri dugun afaria ospatzen dugu. Zenolako esperientzia eukiko zuen Jesusek gaurko egun hauetan otoitzean. Zenolako intentzidadea, zenolako konfiantza izango zuen bere aitarrekin. Zenolako presentzia eukiko zuen bere bizitzan otoitza, ez? Bazekin gurutze handi bat jaso behar zuela. Gurutze hori historialariek esaten dute 150 kilo baino gehiago pixatzen zuela. Gurutze handia. Gue gurutze danak, batuketaren gurutzea. Baina hori eraman alizateko pertsona prestatu egin behar da. Eta Jesus ere prestatu egin zen, otoitzaren bidez. Guri ere Jesusek aste santua bizitzera gonbidatzen gaitu. Ez pelikula bat ikusten aigeran bezala. Protagonistak bezala. Jose bezala. Berari gurutzea hartu zion gizon hori bezala. Hoxe eskatzen diogu gure jangoikoari. Egun hauetan geure otoitza izan dadila benetakoa. Bihotzez ateratzen zaigun otoitza izan dadila. Utzi dezagula dena eta otoitz horretan sartu gaitezela. Guri ere gurutzea datorkigulako. Jesusen gurutzea. Berari eta beraren pausoak jarraitzera gonbidatzen gaitulako. El Evangelio hoy nos invita y nos hace rememorar un poquito la confianza que tenía Juan con Jesús para apoyarse en el pecho. Era una relación totalmente de confianza porque es incómodo que alguien se te apoye en el pecho. Es muy incómodo. Hay que tener una confianza muy grande con la otra persona para dejarle que se apoye en el pecho. Que esté acurrucado ahí, ¿no? Normalmente lo hacemos con nuestra madre. Cuando nos duele algo, estamos tristes, ella nos acoge y la cabeza va a su pecho, ¿no? Aquí estás a salvo. Esa confianza es la que hoy Jesucristo en este martes santo nos invita. Nos está diciendo, venid, que aquí estéis a salvo conmigo. Pero venir a vivir conmigo la Semana Santa. Venir a vivir conmigo
todos los momentos en intensidad, en profundidad. No seáis meros espectadores, sino sed protagonistas conmigo, para que veamos el amor que Él nos tiene y nos pueda llamar a nosotros también, como dice en el Evangelio de hoy, hijitos míos. Es una expresión que en castellano, en euskera, no adquiere la importancia que tiene en el griego, pero es una expresión que denota mucho amor por los que tiene a su alrededor, por los que somos nosotros. Pues que apoyemos nuestra vida en su pecho, en su vida, en su corazón, en su amor, para que esta Semana Santa sea fructífera en nuestra vida, para que esos frutos que nosotros vamos a poder dar por su pasión los puedan disfrutar todos los seres humanos que viven alrededor nuestro. Jaunaren zerbitzaria den Jesusen bitartez egin ditzagun eskariak. Pasko jaietan, jaunaren garaipena ospatzeko prestatzen ari garen kristauok, ez gaitezela hitz hutsetan geldi, baizik eta zailtasun eta nekeetan ere, iraun dezagula leial Jesusen jarraibidean. Eska desaiegu jaunari, kristau askok bataioaz Jesusekin bat egina egonagatik, utzi egiten du Jesusen jarraibidea. Beste asmo edo helburu batzuen ondoren ibiltzeko. Lagundi ezagula espirituak denoi Paskoan Jesusekin elkartzen. Eska dezaiegun jaunari. Jaunaren mailan egon ohi garenok, eta beraren ogitik jaten dugunok, ez dezagula inoiz ere, geure jokaera hutsez traizionatu. Eta barka diezaizkigula orain arte egin dizkiogun zaldukeriak. Eska dezaiegun jaunari. Hau dana eskatzen dizugu Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Bedeinkatua zu jauna, zeru lurren jangoikoa, zure esku zabaletik hartu dugu orain ekarri zugun ogi hau. Lurra indarrak eta izakeren lanak sortua, hau xengo zaigu betiko zorenaren ogi. Bedeinkatua zu jauna, zeru lurren jangoikoa, zure esku zabaletik hartu dugu orain ekarri zugun ardo hau. Hau indarrak eta izakeren lanak sortua, hau xengo zaigu betiko zorenaren edari. Bedeinkatua zu jauna, orain eta beti. Nideok, egin dezagun otoiz guztiok batean, Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan. Eskerron egiozu jauna zeure familiaren eskaintzari, eta doai santuaren parte hartzen dutenei, emaiozu doain horiek adierazten duten salbamena bete-betean hartzea. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, gora bihotzak, eskerra jangoiko gure jaunari. Egoki da bai eta zuzen bidezko eta salbagarri. Non nahi eta beti guk zuri eskerrak matea jauna eta guzti santu jainko guztidun beti ere korri. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Ari baitzaizkigu urreratzen haren nekaldi salbagarriaren eta piztuera harrigarriaren egunak. Horietan garaitua izan da geure betidaniko etxaia. Eta horietan ospatzen dugu geure erospenaren misterioa. Honen bitartez, zure hunditasuna aitortzen duen geruen taldeak, beti pozez elkarturik zeure aurrean. Ona rezazu jauna, haien gorezpenekin bat egin ditzagula guk ere geure kantu hotxak. Santu, santu, santua, dira guztie jaiko jauna, zeru
jaunaren izenean datorrena. Osana, zeru goienetan. Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren itorri. Egitzazu bada, santu, ogi ardouek, zeure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean, eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu, eta eskerrak manez zatitu zuen, eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue, eta jan guztiok honetatik. Hau nire gorputza da eta, zuentzat emango dena. Era berean, afalondoan, kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik. Hau nire odolaren kaliza da eta. Itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau, nire oregarri. Hau da, sinismenaren misterioa. Piztu zerela jauna, zure zetorri arte, hau dugu hau berri ona. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu. Zuri eskerrak emanez aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta palki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta dola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izango gogoan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza. Eramazu maitasun osora Frantzisko gure eta santuarekin, Fernando gure gotzaiarekin eta Eliz gizon guztiekin batean. Era berean izango gogoan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure zenideak, eta hildako guztiak ere. Arritzazu zeure aurpegaren argitan. Errukizak izki guarrengu guztiok betiko bizi eritxe ezagun, jangoikoaren ama Maria Virginia Doatxoarekin, haren zenar Jose Santuarekin, apostol santuekin eta gizalde guztietan zure adizkide izan diren santuekin. Haiekin batean gorretzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan zuri jainkoa ital guztion horri. Espiritu Santuarekin batean ospetaintza guztia, gizalde eta gizalde guztietan. Amen. Salbatzaileak agindu eta erakutxiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure aita, zeretan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure reinua, egin bedi zure naia zeruan bezala lurrean ere. Emaiguzu gaur egun ontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun eskero. Ez gaitzazu utziten taldean erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaiz guztietatik. Emaguzu pake agurgunotan zure errukia erizker, bekatutik garbi bizi gaitezen eta ez du aldietan zendo. Betiko zurenaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorreko den zai gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk esan da apostoloi pake usten dizuet, neure pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure bekatuei, eta zure gogoa den bezala emaio zure elizari pakea. Eman batasuna, erragibizera gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin, emaio zue alkarri pakea. Jangoikoaren bildotxa, zukentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zukentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zukentzen dezu munduko pekatua. Honamen jangoikoaren bildotxa, hona munduko pekatua kentzen duena, zorion txua jaunaren maira deituak. Ez nahi zinor zunere txean zartzen. Baina ezazuz bat, eta zendatu. Kristo.
Hor zaude Jesus aldarean, zeruetako jauna handia, eginik gure janaia. Hor zaude Jesus aldarean, gordena izaitut bihotzean. Oi maitetasun ugaria, gizonarentzat gehiegia. Hor zaude Jesus aldarean, gordena izaitut bihotzean. Ondasun banen iturria, hiltzeko gure garria. Hor zaude Jesus aldarean, gordena izaitut bihotzean. Egin dezagun, otoitz. Zure doain salbagarriak harturik, paparik eskatzen digu jauna zeure errukia. Orain janaritzat sakramentu hau ematen diguzun bezala, zeure bihotzonez betiko biziaren jabe egin gaitzazula. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Dakizuen bezala orain meza bukau ondoren, 7:30 hitzaldia edukiko dugu, Mikel Aranguren etorriko zagu, eta Paskoa edo Tridua nola bizi lagunduko digu. Ahora, al terminar la Eucaristía, tendremos la ponencia de Mikel Aranguren, que nos ayudará a vivir el Triduo y la Pascua desde unas claves evangélicas. Jauna zuekin, eta bedenka zitzatela jangoiko alguztionak, aitak, eta semeak, eta Espiritu Santuak, zoazte jaunaren pakean. Sogore regina, eguzkia bezain alaita txegina. Andre Xamurreta guztiz altxoa, zein erraza hauden, aldare horretan, ta nola zabaltzen dezun basoetan, zeru kolorien usai gozoa, ta nola zabaltzen dezun basoetan, zeru kolorien usai gozoa, zeru kolorien usai gozoa.
Eskerrik asko etorri zaten guztioi, zaindu zaitezte, eta jaun lagun bihar elkar ikusten dugu arratzale, eta gabon bat izan dezazuela.